bizian, edo kalean, pertsona biziki desberdinak gurutatzen ditugu egunero. Begira ongi eszena honi, mota guzietako jendea bada. Begira hauek adibidez. Hau ederra da eta bestea itsusia. Eta atzean, bat zaintsua da eta bestea berriz lasaia. Bi hauek lagunak dirudite. Bata lodia da eta bestea mehea. Eta hauek, printzea aberatsa da, baina eskalea aldiz pobrea. Hau hori gaiztoa da, bere laguna aldiz zintzoa. Eta familia hau, biek eite dute, alaba gaztea da eta ama zaharra. Anaia hauek kontrakoak dira, bata handia eta bestea tipia. Adjektiboek fisikoa deskribatzen ahal dute. Edera, itsusia, tipia, handia, lodia, mehea. Adjektiboek pertsonalitatea ere deskribatzen ahal dute. Printzea aberatsa da. Eta haiek zaharrak dira. Ak plurala da. Hauek dira adjektiboak euskaraz. Eta zu, nolakoa zara?